Tximista auto 2026 plana, ibilgailu elektrikorako eta kargatzeko unetarako diru laguntzak esartzen ditu. Ministeritzan koordinatu behar izan genuen, horrekontuetan egon zen, hitz egin genuen, esan bezala EH Bildutik aportazio bat egin zen, baina gu argi genekoagun 4,5 milioiko apostua egingo genula, bai eta sektorearekin elkarrizketatuz eta negoziatuz. Dena elkarlanean egin dugu. 3,7 milioi ibilgailu elektrikorako izango da, milioi bat kargatzeko guneetarako. Hemen bai esango dut 5.000 euroko diru laguntzak esartzen ditugu, kotzen dago, da kasik estatua baina 500 euro gehiago, baina hori bai, Europan ekoiztutak baldin badira. Europatik kanpo ekoiztutak daudena laguntza erdia, 2.500 euroko diru laguntza izango dute. Furgonetekin aldatzen dugu, pixka bat 5.500 euroko diru laguntza zuzena izango da, 3.000 Europan ekoiztutak ez badira. Baina hor beste bi gauza azpimarratu behar ditut, 2018tik kenkari fiskala ditugula. Honek esan nahi du, 10.500 euro arteko kenkariak izan aldituela, bai enpresak edo bai pertsona fisikoak. 5.000 gehi 10.500 ja kenkari nik uste dut deskontu handia da, eta gainera zertifikados ahorro energetiko baitaren munduan sartzen bagara, erabiltzaileek edo erosleek 800 euroko diru laguntza baita gehitu aldizkio hoiei. Esan bezala hori da gure apostua, urte hau erabat erronka handiko urte bat da industria arloan, Volkswagenek bi modelo elektrikoak zabalduko ditu, ikusteko ditu hemen Iruñan, eta urte gakoa izaniz, baitare koherentzian horrelako programa bat, Tximista auto atera behar genuen.